Bai, bueno, guraso eta hezitzaileok, ezta, erlazioan baldin bagaude, seme-alabekin edo haur eta gazteekin, erlazio horietan trebatzea edo erlazio horietan abileziak edukitzea, komunikatzeko, harremantzeko, espresatzeko, bideratzeko, ustet ezinbestekoa zaigula. Orduan, komunikazioz bortitza nire kasuan izan da modelotako bat, ibilbide hori ziurtatzen edo argitzen eta konfiantza gehiokin kudeatzen laguntzen dian modeloa, ezta? Bueno, nik uste nahi behintzat lagundu itela komunikazioz bortitzaren irizpideetako bat honek behintzat, ezta? Bai heldu bezala o pertsona bezala nire jokaerak edo jarrerak ulertzen, eta ulertzeak orduan, irizpide honek pista handi bat emateit. Claro, nire ongizatea edo nire ondoezak hasten baldin banaiz ikusten, besteen menpe edo besteek egiten dituzten gauzen menpe daudela, orduan edo beste aldatu nahi izango dut. Eta hori ezagutzen dut, ze pasatzen zaiten, beste aldatu nahi detenean, edo besteak beste zozerin beharko lukeenean. Hortik fokoa jarri nahi benetan nire ongizate edo ondoezaren arrazoia nire beste zerbaitetan daun, beharrak, baloreak, niretzako importanti den aspektu horiek, beste pista bat emango diate. Nire esku edo nire lanketaren barne, eskurago dauzkaten puntuekin, ez? Nik holakotan, gustatzen zait jartzea, esatea, aber bilatze aldeten jokaera edo jarreraren bat, horren atzean beharrik ez da ona, eta ez topatzen. Ez bakarrikan seme-alabengan, baita nik ere, benetan iteten danan atzean beharren bat asetu nahian nabil. Eta hasten naizenean, ez topatzen ez da honik, bai? Gehiagotan gertatzen zait, igual hondik ez ditela identifikau. Ez dakitela oso ondo zein, baino tiratzen juten baldin naiz, iritsiko naiz ikustea beharren bat. Haur bat, pataleta handi baten dago, supermerkauan, zerbait erostean egin nahi zulako, eta guk esan digulako, ez, oin ez da tokatzen, oia, gaur ez. Orduan, egoera horren aurrean, guri jasangaita edo ulertezina egite zaigu jokaera hori. Oain, modu horta espresatzen nahi danean, galdetzen magea, eta ze behar du, edo ze beharrek bultzatzeio aktuatzen nahi dan bezala. Bueno, seguraski, eta jakin gabe, eta kasuan kasuko arrazoi desberdinak egongo baldin badia ere, bat, hasiera baten ikusten nahi ganea da, haur batek, zerbait ezin dunean digeritu edo beak pentsatzen nahi zana eta errealitatean gertatzen nahi dana, ez dunean bat egiten, porque beha izan pentsatzen, jostailu hau edo goxoki hau edo kikoet, eta amak daita izaten ez, errealitatean eta beak pentsatzen nahi zana ez dunean koinziditzen, horrek asarratzea edo impotentzia handi bat emate dio, eta hori sentitzen nahi danean ze behar izate deu, edo ze behar euki dezake ondo ez hori espresatzea, kanporatzea, askatzea sentitzen nahi naizen hori, ezta? Eta orduan, behar bat hortikan ere joan laike, edo sentitzen nahi naizen nau sentitzeko baimena eukitzea, edo momentu honetan niretzako importantea edo garrantzitsua izan zitekeen hori, goxoki hori, jostailu hori, ulertzea niregan ze esan nahi edo ze importante izan laiken, eta hori ere kontutan hartzea, edo nire desioak ere entzunak izatea eta aintzat hartzea, eta hori edanak beharrak dira, lo que pasa que horiek ez dituten ez euki edo kontra etorri zaizkiten ez, behar horiek asetzeko edo espresatzeko modua pataleta hau izan daiteke. Eta gehiago izan daitezke, bale? Baina batez asko egon daitezke jokuan. Denbora izangoa gure handicap edo oztopo importanteetako bat, eta honekin batea batzutan nik niregan eta inguruan somatzen detena da baitaren eskudo edo argumentu errexekoa dela, eske ez dakau denbora, eske denbora falta zaigu,
errealia da, bizigean moduan denborak hor baldintzatzea, eta liberian esango nuke egunak 24 ordu eta dauzkan minutuak egunero dauzkala eta danontzat berdin, kontua da zertan erabiltzen duten denbora hori, orduan, niretzako garrantzitsua dien gauzetan jartzen baldin badet nire denbora edo inbertitzen baldin badet, horri ikusiko dugu baita ere zer garrantzitsua dian horietan ze gauza gehiago sartu nahi dituten. Ze batzutan denbora falta zaigularen uste hortan uzten dugu, presak eta venga, egiten jarduteak ustez askarro edo denboraik ez dakaulako, baina denboran gehiago dilatatze zaigu, egoera horren gestilua, ez bakarrik momentu hortan, baizikan urrungo gunean ere denbora dedikau beharko diot, ez dalako funtzionatzen, eta momentu baten, egia da gelditzea eskatzeula honek, denbora dedikatzea, osnartzea, elkarrizketatxo bat eukitzea batzutan edo gestio desberdin bat eukitzea, baina hori egiteak behar bada denbora aurreztu dezake. Orduan, denboraren nozioa edo kontzeptua, diferentea euki dezakegu, ez? Nik esango nuke batez ere lagunduko gaitula. Edo niretzat behintzat, nire esperientzien gehien lagundu didan edo laguntzeiten alderdia da, ez? Naiz eta igual hasiera baten komunikazioz bortitza bilatu nun, kanpora begira edo besteen ganako harremanean, ez? Lagundu zaitzan. Komunikazioz bortitza benetan jartzen baldin bagea, ez? Bere osotasunean ulertzen, komunikazioz bortitzak ez du bilatzen, ni ez bortizki aritu behar izatea. Baizik batez ere, nire bortizkeriak irtetzen zaizkidanean edo irtetzen jarraituko zaizkitenean, hor ez bortizki hasten nire burua ulertzen, onartzen, tratatzen. Beraz, zentzu hortan izangoa niretzako aportazioik handiena egin dezakeena, eta horrela interesantea da ikustea nola, sarritan aspiratzetenean, pazientzi gehiokin eta ondo itzen behar diot, eta ez dut hola garrasika edo presaka eta mehatxuka ibili behar, askotan fondoan eukitzen dugu gure anhelo edo amets bat edo espektatiba bat guraso edo hezitzaile ona edo perfektua izan nahi izateko, ezta? Eta, hau ere desmontatzea eta ikustea, ez? Zerri deitze dioten guraso on edo perfektu izatea, zorren azpian ere, leheno aritu gehan, beharren inguruan, seguraski, nire buruarekin konfiantza edo onartua izatearena, edo nire balorazioa, benetan ni zein naiz, nolako ama edo guraso hezitzailea naizen behar hori egongo naiz behar bada, ezta, asetu nahian, eta beraz, redefinitzea, ezta, edo esan nahi berri batekin ikustea ama ona naizela eta izaten jarraituko etela egiten deten bezala eginagatikan, horrek ez dula baldintzatuko ama hobea edo txarragoa izango naizen, izan naiteke baita ere, komunikazioz bortitzetik ere jarriko zaigun begirada, ezta. Azken finean gure seme-alabak ez dute bilatzen guraso perfektuak eukitzea. Ezikan guraso askeak edo zoriontsuak edo pakean dauden gurasoak egiten dutena eginda ere. Beraz, haure izan daiteke bueltan jarri ezakegunak, ezta? Gure guraso bezala, seguraski gehiago nahi dugu gure seme-alabak dian bezala izanatik, ez? Ulertzea, onartzea eta apoiatzea, eta ez seme-alaba perfektuak euki nahi izatea. Eta batzutan, nahi gabean horrea joan gaitezke, gure seme-alabaetan ikusten ondo konportatzen aldian, lan aitea alduen, jasotzea alduen, ondo tratatzen dituzten lagunak, eta horrek desbideratzera ematen gaitu, ezta? Seme-alaba perfektuak lortu nahi izateren espektatiban edo anheloan sartzen dialako.